A la muy buena. Aquí estamos, a la altura de Belagua. No. De Berdunte. No. Errepide gune horretan zehazki ez, baina akaso auzitegi gorenera heldu da Guardia Zibila? Ez baitu joan nahi Euskal Herriko Nafarroako errepidetatik akaso? De Betizu. Que no. De me da igual donde estamos. Akaso Irulegiko eskua zintzilik jarri beharko ote dugu geure ibilgailuetan, izan ere, Nafarroako lurretan sartu bezain pronto, 11 polizia ezberdin izango ditugu zain errepidean noiz geldituko? Belaunza, mi sargento, estamos a la altura de Belaunza. Ba, gauza konelan, badakizue, oraindik ere zenolako saltza eta Nafarroako izaera instituzionala ere mai gainean naizue, tira, gauza konela, Guardia Zibila sari garela, 20 urte. Martin Ugalden sartu eta Euskaldunon egunkaria itxi eta izugarrizko triskantza egin zutela. Zuela guzti hori aipatu dizuegu, bi hamarkada igaro dira, akaso garai historiko hauek geure eskoletan ere ikasten hasia beharko genuke, baina tira, aizue, efemerideak eta oraindik orain irauten duten bestelako aferak. 20 urte aipatu ditugu bezalaxe, Guardia Zibila Martin Ugalden sartu eta Euskaldunon egunkaria itxi zuela atxilotzeak eta auzi ekonomiko luzeak ondorenean. Arantzazun ere sartzeko tentazio izan zuten. Pentsa zenolako estatu operazioa burutu nahi zuten euskararen eta euskal kulturaren aurka. Tira, badakigu Guardia Zibilak ez duela amore ematen baina, eta lerroburuen artean gaur alaxe datorkigu Nafarroan eskuduntza kompetentzia aldaketa gauzatu zen, baina ikusten duzue lerroburuetan nola gauzak oraindik ere ez diren horrela geratuko, eta auzitegi gorenak momentuz egoera berezi xamarrean utzi du Nafarroa. Eraso instituzionala foruen beste zalantza ariketa nabarmena. Baina aurrera begira zer eta nola? Ezue, aktualitatea interesgarri dago eta kaso halako kontuek ez dakit mugiaraziko gaituzte, baita pentsamendu aldetik ere donolare gaur analisia errepidetik nola ez. A la muy buena, aquí estamos, a la altura de Belagua. No. De Berdunte. No. Eta gauzak onela tente jartzeko eskatuko diot Iruñe Astitzi, noski baietz, errepidean ez zaitugu ikusten, baina Nafarroan bai. Eta hori momentu honetan garrantzi handikoa da, izan ere, nola dauden kontuak, badirudi, kolore hainbatetako segurtasun indar horiek bere horretan segituko dutela, baita Guardia Zibil ezberdinek ere, baita trafikokoak ere, izan ere baten batek pentsatuko zuken, akaso eskuduntza aldaketa honekin Guardia Zibilek ez zegoela Nafarroan, baina ez. Guardia Zibilen atal baten desagerpena zen, baina badirudi ba gogoko ez dutela, ez dakigu soldata kontua, erregulazio espedientea tarteko egongo den, tira, umore zidua alde batera utzita, Iruñe, zer de Montre pasatzen da, Nafarroak ez dakit, Nafarroa izateari ere utziko dio paso honetan? Kaixo, Gabon, hori inoiz ez. Baina bai pixkat kontestualizatzearen hau aldaketaren, Nafarroako aldaketaren gobernuarekin pausoak ematen hasi ziren neurrietako bat izan zen aurreko legegiltzaldian egikaritu zena eta oraingo honetan ja itxi isteko asmoa zegoena, baina gertatu dena da Supremoak bertan bera utzi duela eskuduntza hori. Supremoaren arabera, errege lege bat izateak eta lorafnan oso argi ez agertzean eskuduntza horiek Nafarroarenak eta Nafarronak direla, ba bertan bera uztea esan du, ez, edo agindu du.
horren akaso aurrean... Iruñe baten batek esango du, Iruñe zehari da Amaiurko borrokara atzera egiten, ba, akaso zer ikusia badauka, noski baietz, romantiko jarrita, baina gertuago ere bai. Gainera interesgarri da, ze kolore politiko ezberdinen eskuetatik igaro den auzia dela. Zer ikusia baduelako, akaso auzi politikoekin, erabakitze eskuidekin, baina baita sosekin ere, oker ez pagabailin bagara. Hau nola ikusten duzu, Guardia Zibilaren zerbitzu hau ere ordaindu behar izatea zenbateko, ez dakit, aurrekontu polita daukazue kasu honetan. Azken finean hori Nafarroako aurrekontuetatik aterako den dirua izango da, baina aipatu duzun bezala eta iruditzen zait oso interesgarria dela, hau ez dela bat batean gertatu den gauza, baizik eta bere garaian Aznarrekin 2000 urte aldean ere pausoak eman zirela horretarako. Baina non kokatzen gaitu, ja uste dut legegintzaldi hasieratik eta kanpainan incluso entzuten hasi zen Lorazna Ley de Mejoramiento Foral de Navarra, hau da, geratzen zaizkigun foru urrien moldaketaren bat egiteko deialdia, ez? Eta badirudi, ba, geroz eta arrazoi gehiago ditugula, ba, bere garaian, UPN-ek Bartina Buruzenean kendu zizkigun eskubide, oinarrizko eskubide horiek, ez, oinarrizko eskubideak Nafar bezala berreskuratzeko. Eta kasu hau izan daiteke aitzakia pototxo guztia, ose, azkenean Nafarron eskubideak zehazten dituen lege oso garrantzitsu bat denez, ere aprobetxatu beharko litzateke beste gai batzuk ba, tratatzeko eta lantzeko, adibidez, euskararen gaia. Ikusten duzue gainera, beste baterako zinda izuegu, alako krokis batekarriko izuegu, zerrote den, foru hobekuntza hori, Lorafna ez da, garraio enpresa bat, etera ikusi duzu ez da, supermerkatu bat ere, eta foru ez ari garenean, tira, errazago uler daiteke akaso, koroa espainiar ezberdinek azken mendeetan egindako lapurreta eskubidei dagokienen. Eta eskubide horiek, alor guztiei begira, hizkuntza, hezkuntza, ekonomia, politika, tira, ba, ikusten duzue, guzti honekin, zeinekin topo egin, eta Guardia Zibilarekin, ez da ez, kasualidadea, hautzi honek ere horrelako afera mai gainean utzi izan da. Erreakzioak, bi emakumeren erreakzioak, momentu honetan, Nafarroan esan dezagun, garrantzitsuenak diren bi emakumeak akaso, izan ere, Txibite lehendakariak Laura Aznalen babesarekin lortu zuen guzti hau aurrera ateratzea. Ikusi dezagun, Txibite lehen, lo han hecho todos los gobiernos, lo han hecho todos los presidentes del gobierno, empezando por Miguel Sanz y también lo hizo Uxue Barkos, pero por fin tenemos esa transferencia encima de la mesa. Gauzak aldatu zaizkio zoritxarrez Txibite andereari eta orain? Defiendo y defenderé el régimen foral de Navarra, por lo tanto nuestro autogobierno. Es nuestra esencia, es nuestra historia, pero sobre todo es nuestro anclaje constitucional en un proyecto común que es España. Azkengako horri heldu nahi diot, zenbaitzuk eta akaso Galiziako hauteskundetaraino ere jauzi kuantiko bat egin genezake, azken esaldi honetatik tiraka. Berriz ere, Espainiar Estatuaren proiektu horretan mantentzeko gakoa edo heldulekua dela engranaje horretan nola egin puzlaren osaketa hori. Ba, badirudi, eskuinak behintzat edota eskuinan gotortuta dauden estatu aparatuek ez dutela alako erraztasunik jarri nahi, akaso Espainiar edo Espainiar zalea den esker edo aurrerakoia den sektore horrek jabetu beharko du demokratizatu daiteken estatua den Espainiar hori akaso ez dela horrela eta ez dela demokratizatzarena aukera bat ikusita zer pasatzen ari den. Nik akaso beste hildo batetik joko nuke eta azkenean honek Nafarroan burujabetzarekin zer ikusi zuzena dauka eta era horretan ez Txibite presidentea eta bere alderdi politikoaren proiektu politikoa ikusita Nafarroa kokatzen du Espainiar Estatuaren barruan. Orduan horrek esan nahi du askorentzat Nafarroa Espainian izan nahi dutela, baina kontua da ze preziotara, ez? Denak askotan entzun izan dugu bere garaian Ciudadanos egon zenean, ez? Foruak kendu nahi zituela eta bueno, modu
homogenizatu batean izatea Espainia, baina kontua da Nafarroak baduela historia, baduela ibilbide politiko eta sozial handia, eta ere badituela bere foruak. Zentzurretan, Laura Aznalek kezka agertzen du. Ze aurrekari nahiko eskasa da, Guardia Zibilaren elkargo bat izatea, elkarte bat izatea, uzitik, horren eraman izana, Nafarroaren berez dagokion eskuduntza hau, bere bidetik joatea. Ba, gauzak onela, beldur pikin bat ere ematen du. Guardia Zibila hitza aipatzea ere, ez dugu ahaztuko Altsasu, ez dugu ahaztuko Mikel Zabaltza, ez dugu ahaztuko tortura kasuen auziak lehen lerroan ere badaudela, memoria historikoa egunotan ikusi dugu Iruñean, zenbait kaletan oraindik ere lanketa egiten ari dela, represio frankistapean desartutako edo hildako emakume edo represialetutako emakumeenak. Tira, zoritxarrez, errepideko kontu hauek gasoilaren prezioaren garestitzeaz, baina haratago dijoaz, Iruñe, edo nola ere, gaurko ez denbora agortzen ari zaigula galdetu nahi dizut, eta oso galdera serioa da, ez zara ibiliko ez da, zeu ere egunotan Fast and Furious moduan Iruñeko poligonoetan, ze horrekin ere, zer esanik ez zaigu, falta ikus dezagun. Horteko dizugu sintonia hauek hartzeko aitzakia polita izan dela, zalantzarik gabe, baina Noticias de Navarrako albiste batetik eratorritako bideoa dau, gau batean markak hausi dituzte ezagitzen bat salaketa, isun, tira, zer duzu aitortzekorik, Iruñe, hau ez da itaunketa bat, baina zer duzu aitortzekorik? Ba, ikusi duzu A 3 metros sobre el cielo pelikula, ba, horko kotxe lasterketa horiek gogorarazten dizkidate, eta hori bai, haze foruzaingoaren despliegea. Ze ikusi, irudiak oso nahi direlako. Ba, ikusten duzue, foruzaingoan on, Nafarrakan, zer gehiago nahikoa badagoela besteak beste, eta euskaldunak ere badirela zenbaitzuk. Tira, Iruñe, astitz, geure Nafarroako errege izateko, erregina izateko hautagaia noski, baina bidali bereziak, kolpez-kolpen, Mila esker, beste egun batez, analisi zorrotz eta serio honetan parte hartzeagatik. Zuei, mila esker, Gabon. Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre, esté donde esté. Txundituta gaude. Ikusi ditugu nola erregistratu dute ardo marka bat. Zer? Registratu dituzte jateko gauzak. Registratu dituzte jantzia, katorrak, belarritakoak, lepokoak. Ez da erreza hau, eh? Ateik ate oitura zala. Etekin ekonomikoien zati bat, behintzat, bueltatzea. Eta kitxo! Kitxo! Ba nola baita ere gure ondarea zaintzeko, eta baita ere indusketa arkeologikoak bultzatzeko.
eta Nafarroatik ezin atera gaur Nafarrak izango ote gara euskaldun guztiak zein bat auzi filosofiko ditugun. Tira, Irulegiko eskuaren aurkikuntzak edonola ere euskal zibilizazioaren mugarria ezarri du eta zenbaitzuk zalantzen ere jarri dute azken garaietan. Tira, antiquity aldizkari, zientzia aldizkariak, baina esan dezagun, auspo amandiola eta Arantzadik abiatutako azterketari eta ikerketari oraindik ere bide luzea aurrikusi besteak beste. Euskara hizkuntza bezala eta bertan garai hartan eraikitako komunitatei dagozkien ikerketa zenbait izan dira antikitin zabaldutakoak eta publikatutakoak. Eta esan bezala, hau bada froga zientifiko bat helduleku zientifiko bat aurrera segi eta ikerketan aritzeko. Ziur baina pantailaz bestalde zaudeten zenbaitzuk esango duzue Irulegi eskua zerbait badakit, esku bat gora izan beharrean behera. Tira, zertaz ari gara? Egin dezagun memoriarketa bat. Amonaren lokantek kontatzen zituztenak nola zaintzen zuten, nola maite zuten haien ahotan bizi zen hizkuntza. Irulegiko esku atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, duzue sorionekuk baduela bere heldulekua, sorioneku jartzen duelako eta esku hori zigilu gisa eta ohituren baitan garai hartako baskoiek euskaraz hitz egin bakarrik ez idatzi ere egiten zutelako. Ze pentsatuko dute zenbaitzuk etzai gustatuko eta are gutxiago akaso hori jakin eta gainera pirritx eta porrotx bertan ikusita. Tira, eta ukitu azido hau eman da, aipatzen genuen zuen bezalaxe. Garrantzitsua da, antikuiti aldizkariak atera eta publikatutako ikerketa zientifikoa, ondorio zientifikoak, beraz, baskoiak eta nolabait euskaldunak, euskaraz eta euskaraz idazten. Zeinek esan, oraindik ere, zonifikatutako lurraldea dela Nafarroa, zer esanik ez Ipar Euskal Herria eta oraindik ere, zenolako kinkan den geure hizkuntza hain zuzen ere euskaldunon egunkariaren itxieraren 20. urteurrena. Tira, guzti hau aipatuta, irudi eder batzuk, aire irudi batzuk badakizuek gaur egun gainera guztia airetik ere ikusteko aukera badela eta ematen diola bere esanaia, izan ere gorpuztu egiten da sorionekuren aurkikuntza non izan zen eta batez ere garai hartan non kokatuta zeuden.
Gorka Urbizu duzue, aski ezaguna, baina akaso pantailaz bestalde zaudetenok, naiz eta bere disko berria zainbatetan hitz egin den, akaso patxadaz ikusi eta entzuteko parada ez duzue izan. Kolpez kolpen hemen platoan izan genuen, orain gutxi Gorka Urbizu bera. Eta elkarrizketa bat baina gehiago egin nahi izan genion, bunkeretik atera da, tarte bat pasa du eta gordeta izan da. Janela, abestia bera ere, zer esan horiote portugesez leio den hori, ba, leioa zabaldu du eta atera da, eta ikusten duzuen badakarrela proposamen berria. Desazeleratzeko ariketa bat horretarako gonbitea dakarrena, eta geure garaiotan bestelako tarte patxada eta ekoizpen edo produkzio batera gonbidatzen gaituena. Diskoak bere akatsak omen ditu, eta horrek ematen dio baita bere nortasuna ere. Tira, Gorka Urbizu, luze eta zabal, hemen duzue horren zizkamizka bat, eta badakizue, ukitu berezia emana izan geniola, Gorka Urbizu maua ote da, gogoko ote ditu, jarri dizkigun betaurreko beltz horiek, zenbat galdera, zenbat erantzun, zintzo portatu zitzegun, eta gu pozarren noski baiet. Letrak azaltzeko presnago, eta edo nondi atozen, edo zesan nahi dudan, edo mezu batzudan argia da, edo mezu batzudan uste dut dela eskan magoaren trukoa erakustea bezala, eta hori zaio eskatzen magoa. Nola ikusten duzu gauzak? Nola bizi gara? Euskal Herria nola ikusten duzu mundua? Ze gauzak nahiko aldrebes daude. Beti ondo dira, baina garai benetan berezietan gaude. Bai, munduan, bai, honekin ere eukin nuen ere zein da gure, bueno, egion papera, ez, edo rola. Osa, diskoa grabatzen nintzela eta horre, ja, maieran, urri parte hortan, ez, gazakoa, eta, badakit, dela igual oso naif edo, ba, ze, momentu baten zaten, zer nabil ni, hemen, Janela bezalako kantu bat egiten, ez, munduan, kasgora dagoenean, eta, Burujan hori ere euki izan dut, ez? Azkenan ze gara gu aringarri bat edo ez dakit, hor badaukat Burujanare bai, ez? Ba, bueno, gure lana azkenan hori da, sortzea eta ez dakit, uste dut diskonekin ere egin batean balio izulat mundutik deskonektatzeko, baina nahiko nuk ere bai izatea bide bat munduarekin konektatzeko ere bai, ez? Hor badaude kantu batzuk toki bat edo hor esaten dut, eta betu, iritzi bat eskatzen dira zute, egual hori da iritzi bat, ez? Edo zein oinarrizko eskubideren alde arraun egiteko elkartu beharko gara laizte, ez? Hori da sensazioa, ez? Urtetan lortutakoa, bueno, galtzen ari, ez? Eta bueno, horrere badago hausnarketa diskoan, nola bai. Zain, erabat gai izan bere gain izaterik gabe. Estetikoki nik uste doala, bueno, gaur egun ez, grabatzeko lanabez piloa dauzkagu eta ohikoena gaur egun da geruzak gehitzen joan, eta alako perfekzio bat lortzea, eta hau da justo kontrako, ez? Egun gara kendu, kimatu, utzi, soildu, eta gero, eta grabatu dugu, bueno, modu analogiko batean, Jordi Matas ekoizleak esaten zidan ez zuela ensaio askorik egin nahi. Eta niretzako ensaioa izan da, beti izan ez oso, ez da janobista hortan ez, lan pilo bat egin, asko ensaiatu, eta olako oinarri sendo batekin agertu estudiora, eta gero han, gerta daitezela gauzak, ez? Baina, bueno, ja kantua nolabait ere, badaukazu barneratua eta hemen ez. Hemen izan da, estudioan gertatu dira, bueno, estudioa ditu dugu, baina alako antzoki zar bat da, ez da berez estudio bat ere, gizon xarma daukan toki izan da, bueno, dena izan da oso berezi alde hortatik, ez? Eta grabaketa hori zortzipistako analogiko zar batean, eta orduan horrek ere hori izan da autoestetiko bat, baina auto bat ere bai prozesua bidiratzeko, osea horrek kentzeizkizu aukera pilo bat, ezin duzu geruza gehitze joan, ezin duzu editatu, osea, indako akatsak eta hor daude, gehienak, ez duzu garbik eta lan hori, lan kliniko hori egiten,
Bueno, eta diskoak azkenean badoka xarma hori, entzuten dira, katza, ni erdipurdiko gitarrista naiz, eta hola da, ez da, benetan ez dizut, eta eskerra bintza, Jordi Mata zorzeuen, eta joan, eta zo musikari honak, baina, hola da, ez, eta diskoak daukan xarma hori nik uste horti datorrela ere bai. Ez dugulako gauza eskurik zuzendu, eta badako bapatekotasun bat ere badago disko hontan, ez? Claro, nire izan zidanean ez duguen saiatuko... Esan zen baizea. Ez da baizea, zu, nire laurte bunkerrean da bain disko honetan. Nezako oso disko garrantzitsua zen, ez? Hasiera bat, eta zaki zer, da nire itzulera, nolait ere plaza publikora, eta asko neukan jokoan, eta esan nion, ez? Zuretzako zakin, niretzako oso disko importantea da, eta... Baina, bueno, ikusle bat aukeratzen zunean ere bai... Konfiantza. Ariketa hori inberrezun, ez? Zer buruarekin da, esan, bueno, bere lan iteko modua hause da, saia gaitezen, eta ia zeratzen den, eta ia esan... Eta atera da, zora harri atera da. Askotan esaten du, baina uste baten du bolantea, ez da, karramarro bat edara mala, eta atzerakoa zela ez gauz askotan, eskubidetan, eta bar. Eta, bueno, ba, traskuina, eta hor da, bueno, munduak ez dauka soitxura horik ez. Ez dauka soitxura horik ez. Baina, bueno, hor frena egin behar dugu, eta aurre ez, eta, bueno, hortako gaude. Uin, bapatian bunkerretik ateratzea, beraz gorka sentitzen, baina iritzi erran barko duzera. Kau, la leche, nik arra barra bezala atzera jugu nahiz, ba, ez, gorka, hemen aurrean. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta zine. Alaxe ikusten duzu, eskaintza interesgarria dakar, oraingo honetan Gorka Urbizuk 35 minutuko diskoa, emaiozu, aukera bat, eta gure aldetik zer esan, ba, geure 28-29 minutu hauek honezkero agortu ditugula, gustora gaude, baina joan beharrean, bihar bueltan izango gara bakizu, zintzo-zintzo itzuliko garela, zintzo edo bihurri, mila esker, beste egun batez hor bestaldean izateagatik, gabon pasa, bihar arte. Irten bidea